Jolas nahitek ez duekin, pixkat? Pakete bat naiz, Eta ni zeinekin noa. Non? Ibai, zu norekin zara? Zu norekin zara? Hemen sartzen uzuzuk? Orduan nere kontra. Badakit, hemen jolasean oso divertigarria da, baina plan hobeago bat proposatuko dizu. Zure ametsa aukeratua izan da. Ez nuen espero nire ametsa beteko zenik. Hau gol bat sartze baino hobea da. Ibairen amaren lehen guzinari deitu diogu, estiri. Eta gaztetako bi lagun hoien kontakturik balduen galdetu diogu. Zurinarena pasadigu. Bai, esti, pasaiazu kontaktu hori, bai. Bale, eskerrik asko. Deituko diogu, bai? Bale. Bai, kaixo? Bai, kaixo, Bai. Zurine, Ni naiz. hemen txenago, Ibairekin, Leire zure lagunaren semearekin. Gauzatxo bat eskatu nahi dizu. Bale. Gogoratzen zara nola duela 25 urte nire amarekin jun zinen Bai. parapentean botatzera? Ostras, gogoratzen naiz. Bai, zelako amorrua eman zion zure amari ez egitea. Joen, nola gogoratzen du da. Amets bat eskatu dut eta nire ama parapentean botako da. Nahi duzu etorri? Bueno, ni orain lanean nago, baina, nirekin kontatu noski. Ederki, Zurine, uste dut zuekin beste lagun bat zegoela. Bai, itxia zegoen. Itziarren kontakturik baukazu? Bai, lasai, berarekin kontaktatu dezaket. Deituko diot. Bale, eskerrik asko eta oraintxa arte. Gero arte. Agur. Listo. Oain gauza bakarra falta zaigu. Anaia jaso eta saldu ondora. Bale. Venga, guazen. Hau kama, hau zure aukera da. Kaixo, Leire. Kaixo. Xabier Magaria naiz. Oso ondo, ni Leire bai. Eta seguru, zure buruari galdetzen diozula, ze demontre egiten dugun hemen, Arabako flauta da erdian. Hori da. Bueno, bazalpen hori emateko laguntzaile finak ditut. Mutilak, aurrera! Zelako sorpresa, Ai, ama, que mundo. Azalduko diozue amari zergatik gauden hemen? Parapentean botatzera. 25 urte eta gero berriz ere parapentean, kristin ilusioa egiten dit. Kaixo, Aritza, hemen Leire. Kaixo. Ibon, Ibai, Tekai. Ibai, Ibon. Orduan hiru zineten, Bai. laguntzaileak behar ditugu. Itziar, Zurine, aurrera, eta etorri estirekin. Ay, qué fuerte. Baina zekien. Osa, ibonetan gogoratzen. Zintzu zineten, edo Bueno, zinuen sinistu, ze denbora guztian nengoen pentsatzen, kontatzen dienean ze pentsatuko zuten beraiek. Eta egin dit kriston ilusioa, bai ez nola espero beraiek hemen topatzea. Duela 25 urteko irudi bera errepikatzen da. Itziar, Zurine, Leire eta parapenteak. Zozketa gabe, Zozketa egin genuen, ez naiz gogoratzen. Claro, izan nintzen barrena, orain ez dugu zozketarik egingo, ez? Gogoratzen dut momentua amorru handia eman ziolako Leireri. Bai, eta askotan errepikatu du. Eta nik ez nuen egan egin, eta nahiko nuke, eta... Animo esango diogu amari? Animo, ama! Gaur lortuko dugu. Gozatu, disfrutatu. Egurari gaina dago. Ondartzatik ikusiko zaituztegu. Bai? Bai. Gero arte! Agur! Bakoitza bere postuetara, venga, venga! Pasatu, kontuz. Bueno, esan agur! Ai! Horreta! Ai, que guai! Martín! ¡Ah, qué guay! ¡Me encanta! ¡Guau! ¡Guau, genial, ¡Ánimo, Leire! ¡Oso gol! Ez dago saiatua izatea bezalakorik, Ze zirrara sentitu behar duen amak orgoian, Bai. Bai, azkenean ordoa Leire. Merezi izan dute ahalegin guztiek. Hau poza, lagunak ere lasterra bideratuko dira.
hor daude Egan, Aske eta Pozik. Leirek eta bere familia osoak ez dute une hau sekula ahaztuko. Oso ondo! Zuo guai! Superpolita! Ze moz izan da? Super! Bai? Bota bertzarete zuek ere. Oso pozik sentitzen naiz, lortu dugulako, botatzea, baina superpozik egun hauetan sentitu dudan maitasunagatik. Ibai nerekin gogotatu zalako eta hori superpolita izan da, Ibai. Lortu dugu, ze ondo. Ikaragarria izan da, oso polita. Oso ondo, eske ezin da deskribatu. Berriro egin nahi dut orain. Berriro igo nahi dut orain. Sorpresa hau betirako eramango dut nerekin, eske ezingo dut ahaztu, hain polita izan da dana, asko disfrutatu dut. Neskat, 25 urtetan gero, lortu dugu, Honek besarka handi bat merezi du! Gora Ibai! Kostada baino nire ametsa bete egin da. Eskerrik asko ametsen arbola. Esan, ametsen arbola! Mila esker, cariño.